www.radiogorgia.info. Gaur hemen gaude, ba, Leitraren zan aldeko konzentrazio bat egiten. Gehien bat, ba, PSOE lei honen kontra dabilelako oztopoak inpintzen. Eta eskatzen duguna da bakarrikan, jende guztia dakagun eskubideak, gehien bat, ba, hori, ba, ba, emakumea bazea, emakume bezala agertzea, ez dela bekatua, ume transak ere nola bait babestea, gehien bat bullying asko ukitzen debelako, bai etxe barruan eta baita ere eskolan eta kalean, eta horren arrazoia, arrazoiz askok ba hartzen duten bidea suizidio izaten dalako. Beste aldetik ane bai, pertsona helduak jubilazio orduan iazten dianean, 65 urtera iazten dianean, ez dakabelako jubilazio pentsiorik. Eta eskatzen duguna da, jende horrek nolabait hori kubritzea. Bai? Eta beste aldetik ane bai, deneia egiten dugunean, aukera izatia no binarioak ez dakabena. Bai, da hirugarren kasilla bat ukitzia beraiek espresatzeko bere sexua. Abajo el fascismo, abajo la reacción. Sí o sí, habrá ley trans. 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 PSOE, escucha, estamos en la lucha. ¡Escucha! ¡Estamos en la lucha!